Ezagutzen alditugu gure ahalmenak? Ba aldakigu zer egiten eta eragiten ahaldugun? Ala, ahul gabiltza? Ahaldunduko ahal gara. Hemeretzigarren korrikak ahalmen batuketa izan nahi du. Ahalmen biderketa izan nahi du, izan ahal da eta izango da. Izan gaitezen euskahaldun. Jabetu gaitezen gure gaitasuna, eta erabili dezagun gaitasun hori. Euskahaldunok, banaka eta taldean euskaldundu ahal dugu Euskal Herria. Hemeretzigarren korrika, Urepeletik Bilbora. 2015ko martxoaren 19-tik 29. Euskaldun.